forfetaren artikulua erasotu dute. Baina Blanquerrek prentsan, baita ere asamblean, biziki argiki adierazi du ez dela hori hainbeste kezkatzen duena. Baina bai murgiltze eredua. Michel Beroko Irigoyen militante eta bakegilea zendu da eritasun larri baten ondorioz. LB sindikatuaren sortzaile, Euskal Herriko Laborantza Ganbararen sustatzaile eta azken urteetan bakegileen eragile nagusietarikoa izan den militantea maiatzaren 7an zendu zen, kazetak iragarri legez. Heriotza omen oharrekin jasoa izan da Euskal Herri luze zabalean. Larun batean berriz milaka lagun mendira irten ziren sarek antolatutako protestan parte hartzeko Euskal Herri osoko 650 tontorretatik eskatu zuten euskal preso eta ieslariak etxeratzeko. Gaur egun indarrean dagoen espetxe politika bidegabea dela salatu zuten ere, eta elkarbizitzarako eta bakerako bidea hartzeko borondatea agertu zuten. Bestaldetik Euskal Herria Bilduk bigarren kongresuaren itxiera ekitaldia egin du igandean Barakaldoko beken. Militanteek mahai politikoak proposatutako hegoaldeko zuzendaritzako zerrenda babestu zuten larun batean eta zuzendaritza hori osatzen duten pertsonak aurkeztu zituzten atzo. Arnaldo Oteik jarraituko du koalizioaren buruan bilkideen arteko bozketan 98% kakotxelauko babesa jaso ondoren. Hala agerraldea egin du gaur koordinatzaile nagusiak Euskal Herria Bilduren mahai politiko berriak bere lehen bilera egin ostean. Gaur etapa berri batetako lehen mahai politikoa burutu dugu eta zentzu horretan gaur esan dezakegu atzo emandako hitzarekin eta hitza bete egin dugula. Gaur lanean eta martxan dago Euskal Herria Bildu berriz ere. Atzo nire interbentzioan egoera estrukturaleri buruzko hitzarmena eta hitza hartu nuen, gaurkoan atxikituko naiz gehiago gertatzen ari diren gauzen inguruan. Mahai politikoan hitz egin dugu arazo estrukturalei buruz, gure ildo politiko nagusiari buruz, gure ildo politikoak dituen ardatzei buruz. Gaur konektatu nahi duguna da jendeak dituen animoekin, kezkekin, beldurrekin eta barrarekin. Izurriari helduta alarma egoera bertan berak geratu da igandean eta nabaritu da hori Hego Euskal Herriko hainbat herritan. Herritar askok ospatu egin dute COVID-19 aurre egiteko ezarritako neurri berezien arintzea eta suziriak ere bota dituzte zenbaitek. Gau giro epelak lagunduta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritar ugari atera dira kalera gauean etxeratzea agindua eta bilkuren mugak kendu izana ospatzeko. Gauzak horrela alarma egoeraren amaieraz aritu da zuzen ere Jon Iñarritu Euskal Herria Bilduko diputatua Goizeko magazinean. Finean ikusi genuen nola estatuan, askotan esaten da oso estatu deszentralizatu baten bizi garela, baina azken finean Sánchez jaunak erabaki zuen maiatzaren 9an amaituko zela, inorekin hitz egin gabe, komunitateekin hitz egin gabe, eta azken finean berak neurri hau hartu zuen. Gero egia da, komunitate batzuk proposatu zituztela neurri batzuk, eta hor egon dira auzitegi gorenak, batzutan esateko baietz eta beste batzutan ezetz. Lehenengo puntua izan beharko litzateke aztertzea zenolako burujabetasuna daukagun, ala ez daukagun. Hau da, azkenean Madrilen erabakitzen dira kontu hauek. Garrantzitsuak direnean beti Madrilek, bai txertaketa, bai alarma estatua, ala bere inguruan hartu daitezken neurriak, eta gero Europako funtsak eta bar. Ostera Nafarroako gobernuak ezarritako etxeratze aginduaren aurka azaldu da fiskaltza dena dela Foru Gobernuak ezarritako gainerako neurriak babestu ditu Ministerio Publikoak, hala nola etxeetan gehienez bi bizikidetza unitate biltzarena. Horrezain COVID datuei erreparatuta joan den martxoaren 21 izandako positibo kopururik txikiena atzeman da azken egunean Nafarroan Jon Portela. Kaixo guztioi. Nafarroako Osasun Departamentuaren datuen arabera, atzoko egunean 60 kasu positibo zenbatu ziren foru erkidegoan. Azken aldian egon den daturik urriena da, izan ere, martxoren 21 ona, 100 kasutatik lehen aldiz jaisten den enaldia da. Beste kontutan, oraingo honetan, 153 pertsona jarraitzen dute ospitaleratuta Nafarroako ospitaletan, horietetik 28 ziun. Kutxaketek 122 egin dute bera Nafarroan.
Osasun departamenduaren datu provisionalen arabera, atzoko egunean 60 kasu positibo zenbatu ziren foru erkidegoan. 1.300 PCR eta antigeno proba egin ziren osotara. Datu hauek kontutan hartuta, positibotasun tasa 6,6ean kokatzen da unenetan. Martxoaren 14tik erregistratzen den zifrerik baxuena da honako hau. 100 kasuetatik jaisten den lehenaldia da. Martxoaren 21tik ez baita 100 kasuetatik jaitsi foru erkidegoa. Altsasu kutsatze zerrendaren lehen poston ageri da, 5 positiboekin. Txantrea, bigarren zabalgunea eta Iturrama auzoak jarraian ageri dira 4 kasurekin. Gauzak horrela azken 24 orduetan Hego Euskal Herrian atzemandako positibo kopuruari begiratuko diogu jarraian, izan ere gobernuek emandako azken datuen arabera, 416 positibo atzeman dira, 8.358 test eginda. Hala, 4,9% da intzidentzia tasa une honetan. Ostera, 50 bat profesionalek parte hartu dute COVID-19 liburu zuria egiten, gaixotasun horren ondorioak aztertzen dituen eta 175 proposamen zehatz jasotzen dituen hausnarketa kolektiboa da. COVID-19 liburu zuria argitaratu dute arlo desberdineko 40 aditu baino gehiago. Testua sortu duten profesionalek lehen mailako eta arlo akademiko langileekin lantaldea sortu dute, haien ikuspegia ezagutzea xede hartuta. Izan ere, egileek beharrezkoa ikusi dute bizi dugun egoera konplexuari ebidentzietan oinarritutako begirada eskaintzea eta aldi berean disiplina anitzetik aztertzea. Liburu hau sortzen egon garen 40 profesionaletik gorako talde honek daukan helburu garrantzitsuenetariko bata gizarteari gure aldetxoa eskuratzea, ezta? Aurkeztu duten txostenak hezkuntza, ekonomia, osasuna eta arlo sozialak jasotzen ditu eta adituek gaika guztira 175 proposamen garatu dituzte. Hala ere, aurkezpenean esan dutenez egin dituzten proposamen guztiak garrantzitsuak dira eta baten bat nabarmenduz gero, beste guztiak alboratuta geratuko ote diren beldur dira. Izan ere, liburu horrek helburu bakarra du, gizarteari gaur egungoak baino tresna eraginkorragoak garatzen laguntzea, osasun krisi honi edo etorkizunekoei aurre egiteko. Arazo ezberdinak ditugu arlo ezberdinetatik eta askotan erronka bakoitza era isolatu batean landu beharrean guretzat talde eran lantzea oso garrantzitsua da. Horrela egiten dugu lan bai zientzian zein osasun gintzan, eta gure ustez badago paradigma eta kultura aldaketa baten beharra ere bai. Hala ere, ikerlariek nabarmendu dutenez, aurkeztutakoa ez da dokumentu itzia, zirriborroa baizik. Horrekin eztabaida sustatu nahi dute gizartean eta aurrerantzean orain arte jorratu dituzten arloetan sakondu, eta jorratu gabe gelditu direnak aztertu nahi dituzte. Lan gatazkei helduta, Urduñara martxa egin dute Tubacex-eko langileek eta inguruko herritarrak herriko zaharrera hurbildu dira elkartasuna adieraztera. Izan ere, astearte honetan Amurrioko epaitegietan deklaratzera aditu dituzte otsailaren 23an, Laudioko lantegiaren aurrean piketetan izandako istiluetan ertzaintzak atxilotu zituen Tubacex-eko 3 langileak. Autoritateen aurkako atentatua eta desordena publikoa egotzi dizkiete, eta epaileak erabakiko du akusazioarekin aurrera egiten duen ala ez. Eguerdi honetan berriz, 13/13 auziko abokatuek defentsaren balorazioa egin dute eta bide batez, auziaren irregulartasunak salatu dituzte. Era berean, non bizi nidem legea aintzat hartu ez izana, legea aintzat hartu ez dela jakinarazi dute, jadanik 3 herritar froga berdinekin epaituak izan direlako. 10 urteko instrukzio judizialaren ondoren, uztailaren 12an hasiko da epaiketa, eta gu berretsi nahi dugu, eta hala, saiatuko gea epaiketan adierazten, polizi gune ilunak egon direla, legezkontasun eremu zalantzagarriak egon badirela, kontrol judizial eza egon dela, eta beraz,
jatorritik nulitatea, beraz, nulitatez jota datorrela prozedimendua hasieratik. Roten 13 Nafar musika taldeak Nafarroa berriz altxa herri dinamikari soinu banda jarriko dio izen bereko kantarekin. Nafarroa berriz altxa aurtengo noaingo batailaren 5. urteurrena gogoratuko eta burujabetasuna aldarrikatuko duen dinamika da. Urtarriletik hemen gaude Sound of Sirens estudioan, gure 2. diskaren grabaketarekin, ez? 2 hilabete daramatzagu ja abesti berriak eta grabatzen, eta pandemia garaian grabatzea, zaila bada ere, gure kasuan ia aitzaki bat izan da, ez genuen momentua ikusten 2. diskaren grabaketarekin hasteko, eta izan dako aitzaki bat, bai konfinamendu garaian abesti berriak ateratzeko, eta momentu honetan abesti horiek isladatzea, ez, grabaketarekin. Diskaz aparte beste abesti bat prestatzen ari gara, eta hau pixkat izango da Nafarroa berriz altxa dinamika laguntzeko abesti bat, ez? Dinamika honek bilatzen duena pixkat da, kontuan hartuta dela noaingo batailaren 500. mendeurrena, pixkat berri indartzea prozeso soberanista hori Nafarroan. Euskaldunentzat inflexio puntu bat izan zela Nafarroako konkista ez, guk izan dugun estatu buru jabe bakarra hor galdu genuen. Baina, ez dakit, nolabait borroka guzti hori mantendu da, eta batez ere izaera, Euskalduna izaera hori mantendu da, horren adierazlea euskara bera, ez? Orduan, gure abestiak adibidez hitz egiten du, nola garaia den, bai oroitzeko noaingo bataila hartaz, ez? Eta dolu hori bizitzak mazuten haien gatik dolua gorde behar dugula, baina heldu dela ja, ordua hori. Buru altxatzeko. Nafarroatik mugitu gabe eta asteburuan izan diren bestelako mobilizazioei helduta, 100 lagunek babesa adierazi diete Iruin herrian atxilotutako larun batean. Apirilaren 27an 10 lagun atxilotu zituen Espainiako poliziak eta beste 2 polizia etxera joan behar izan zuten deklaratzera. Atxilotutako gazte haien senideek eutsi zioten larun batean pankartari, gertatutakoa zigor operazio bat izan zela salatzeko eta gazteei elkartasuna adierazteko. Ostera Ernai Gazte antolakundeak protesta bana burutu du larun batean Bilbon eta Gasteizen, aurreko egunean eginiko protestetan ertzaintzaren kargak salatzeko. Ostiraleko Bilboko manifestazioa Sabinetxa eta Auzitegi Nagusia dauden lekura iritsi zenean lehertu zen egoera. Ernaik dio ertzainak oldartu egin zitzaizkiela Jaurlaritzaren segurtasun sailaka aitzitik, alderantzizkoa esan du gazteek egin zutela beren kontra. 8 kide atxilotu zituen poliziak. Nazioarteko gaiei helduta Katalunian gobernua osatzeko epea 16 egunetan amaitzear denean, bakarkako gobernu baten alde egin du Eskerra Republikanak Leire Regadas. Gobernua gutxiengoan osatzeko prest dago Eskerra Republikana, investidura desblokeatzeko bidea dela adierazi du Per Aragonès Generalitateko jarduneko presidente ordeak. Si consideren que volen entrar al govern, parlem-ne més endavant, però no podem seguir amb aquest bloqueig. Bigarren itzulian investidurarako beharrezko babesa eskaini zion Junts per Katek Aragonesi, baina behar dituen botoak ez dituela doan emango ziurtatu du Elsa Artadi alderdiko lehendakari ordeak.
Junts per Catalunya mai ha dit escolteu, si no és això, us regalem gratis els vots. Eskerrak Junts alderdiarekin gobernatu nahi ez badu ere investidurarako gutxienez aldeko 4 boto behar dituela ohartarazi du Artadik. Però en qualsevol cas s'ha de negociar, en qualsevol cas ha d'haver-hi un acord, i en qualsevol cas aquest acord ha de passar per les bases del nostre partit. Era berean beharrezkoa izango da Komu Podemekin adostasun batera heltzea haien baiezkoa edo abstentzioa lortzeko. Jessica Albiak alderdiko buruak indar progresisten gobernu bati atea irekitzea eskatu dio Aragonesi. Tenim la mà estesa a Esquerra. Eskerrak berretzi duenez, maiatzaren 26 baino lehenago koalizio gobernua osatzeko negoziazio bidea amaituta dago. Eta hemendik aurrera alderdiekin egingo diren bilerak Eskerra Republikanaren gobernu bakartia hitz egiteko izango dira. Naiz eta geroago beste alderdiek gobernura batzeko aukera izango duten. Aurretik baina kontuak egin beharko dira Aragonesen investidura aurrera ateratzeko eta uztaileko hauteskundeak saihesteko. Bestalde, Israelgo poliziak 300 gora lagun zauritu ditu Jerusalemeki aldean. Joan den ostiralean piztu ziren istiluak eta datozen orduetan tentsioak gora egingo duela ohartarazi dute. Izan ere, Jerusalem eguna ospatzen dute gaur juduek, Jerusalem beraren ekialdea okupatu zutela gogoratzeko. Goizeko lehen ordutik istiluak izaten ari dira gaur ere Jerusalemen. Goizeko lehen orduetan gutxienez 215 palestinar zauritu ditu, polizia israeldarrak mezkiten zabalgunean izandako istiluetan. Azken egunetan istiluak izan dira Jerusalem ekialdean, indar okupatzaileen eta palestinarren artean. Gaur armada israeldarrak Jerusalem okupatu zueneko urte hurrena da gainera, eta hori ospatzeko martxak antolatu dituzte sionistek. Esan bezala goizeko lehen orduan hasi dira istiluak Al-Aqsa mezkitan bertan. Palestinan goizeko 8 inguru zirenean, mezkiten zabalgunean palestinarren kontra gas negarreragilea eta nahasmena eragiteko granadak jaurti dituzte polizia. Israeldarrek manifestarietako asko Al-Aqsa mezkitan sartu dira babes bila, baina mezkitaren barrualdean ere gasa eta granadak erabiltzen jarraitu dute indar sionistek. Ilargi erdi gorriaren arabera, istilu horietan zauritutakoen artean gutxienez 153 ospitaleratu egin behar izan dituzte. Horietatik 4 larri daude. Polizia israeldarrak bere aldetik argudiatu du palestinarrek harriak eta eserlekuak bota dizkietela, beste poliziei, eta horregatik kargatu dutela. Istiluz betetako asteburu baten ondorengo astelehena da gaurkoa. Gutxienez 300 palestinar zauritu ditu polizia israeldarrak asteburu honetan, tartean baita urtebeteko haur bat ere. Aldi berean, polizia israeldarraren arabera 17 polizia zaurituta daude. Giroa apaltze aldera gaurko aurreikusita zegoen epaiketa bat atzeratu egin du Israelgo auzitegi gorenak. Auzitegiak Israelek okupatutako Jerusalem ekialdeko auzo batean hainbat familia palestinar kanporatu eta kolono israeldarrei bertan asentatzeko baimena emango diela aurreikusten da epaiketa honetan. Kolonbian ordea kaliko familia aberatsak poliziarekin elkartuta indigenen kontratiro egin dutela salatu du Feliciano Valencia, Kolonbiako Kongresuko kide indigenistak. Herrialdeko 3. hiririk handiena da Kali. Istiluak nagusi dira han Iban Dukeren gobernuak txiroenak zigortuko zituen zerga erreforma iragarri zuenetik. Bart izandako tiroketan 9 pertsona zauritu dituzte. Ostera jogurina borobak eta pirritx porrotx eta marimototxek aldarriz beheteriko proiektu aurkeztu dute berriki. Bilboko 8 elkarterekin hiriko 6 auzotan 6 abesti eta dantza interpretatu dituzte beti ere ostadarra osatzen duten 6 kolorei aldarrikapena eginez 11 telebistan elkarrizketatu ditugu. Pandemia garaian kultura kalera ateratzeko egitasmo bat abiatu zen eta jogurinak deitu zigun telefonoz laguntasunetik eta bat egin genuen bere ideiarekin eta pentsatzen jarri ginen zerrekin eta hemen 4 gaude baina 11 gara eta Bilbon ere pentsatu genuen jogurina batetik, Hiru Pailazo bestetik 4 ginean baina elkartu ginean beste
8 eragile ezberdinekin, 6 gune ezberdinetan bideoklipa grabatu genituen, 7 bideoklip osatzeko. 7 kanta, 6 gune, 8 eragile. Lehenengo kolorea izan da, Azpanabaseko lagunekin, eta horra elkartasuna landu dugu beraiekin. Naizen elkartea duela gutxi jaio zen elkarte bada, eta esan behar dugu urte gutxi hauetan gauza asko egin dituztela, ez? Horre errespetu gaia landu dugu, ze garrantzitsua da, ez? Bakoitzari ustea izatea nahi duna, ez? 7. Abesti hau askatasunaren abestia da, ez? Kolore guztiak biltzen ditu bere baitan eta gainera oso modan jarritako eztabaida da, ez? Zer dan askatasuna? Askatasuna guretzat da komunitatea. Herri bat elkarrekin, elkar hartuta eta saretuta. Eta hain zuzen ere, balore guzti horiek dira askatasuna. Askatasuna da mundu bat denena eta denontzat. Azpanabasekin aldarrikatuko duguna gorriarekin. Askatasuna da norberaren identitatea errespetatzea. Eta norbera nahi duen bezala bizi ahal izatea. Askatasuna da zure hizkuntzan bizi ahal izatea. Eta zu bezala munduko hizkuntza guztiak. Askatasuna da mundu hobe bat, biodibertsitatea aberaz bat izango duena eta zainduko duguna diruen interesen gainetikan. Askatasuna ere bada kulturartekotasuna eta herri guztiak nolabait batetik bestera mugitu ahal izatea inongo esirik eta poliziari gabe. Eta askatasuna azkenik da feminismoa eta eskidetza, ez. Hori gabe ez dago askatasuna. Elkar maite du! 6 kolore! 6 balore! Bilbotik mundura! 1000 kolore! Elkar maite du! Elkar maite du! Nahi dut, badugu, maite du! Elkar maite du! Elkar maite du! Gaurkoan, gelditu hor, Olatz Salvadorren bideo berriarekin emango diogu bukaera albistegiari, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, elkarrezetaren tarteari lehio erekiko diogu hementxe gurean gaur albistegian, eta gaur gurekin dugu EH Bilduko diputatu Jon Iñarritu. Ongi etorri, Iñarritu jauna. Eguerdian. Bueno, alarma egoeraren amaieraren osteko lehen astelena dugu gaurkoan, eta egia zan aurreko egunetan nahiko espektakulu bitxia bizi izan dugu herritarrok alarma egoeraren luzapena edo nolabaiteko nahieraneko planteamendu horren arira. Bai,